Kaixo, gu jakintza ikastolako DBH lauko ikasle gara. Azkeneko hiruileko hontan digitalizazioko klaseetan 3-6 taldetan hainbat aldean ditugu. Gure proiektuk jakintzarrel.eus izena do eta kaixomundua.eus lehiaketan parte hartu dugu. Garapen jasangarriko 17 helburuetatik 6 aukeratu ditugu. Gizartearen ezberdintasunak azaleratzeko. Guk adibidez, bakeren gai aukeratu dugu. Hasieran iritu zitzaigun proiektu eza izango zala, baina denborakin ikusi taldetan oso ondo moldau gehala. Proiektu aurrera junala oso esperientze politia dela esango genuke eta oso gustatu geha lanen. Eta lana bateratzeko emaitza nahiko positibo bat ona izan dela ikusi. Lana taldea egin dugu. 3 rol ezberdinetan banatu gara, erredaktorea, editorea eta multimedia ekoizlea, eta bakoitzak zeregin ezberdinak zituen beretzen. Orokorrean oso gustura ibili gara talde lanean. Lehenik, jakintzarrebels.eus bilatutakoan nabarmendutako artikuluak ikus ditzakegu. Bestalde, gure webgunea hainbat gaietan dago banatuta. Lehenik, iritzia, eta bertan iritzi artikulu guztiak daude. Gero, elkarrizketak, eta bertan bi elkarrizketa bakarrik daude, baina gehiago jarriko ditugu. Ondoren, podcastak, eta amaitzeko azkenak dauden tokian jarritako artikulu guztiak. Gora joan ala, gure eduki kanalak aurkitu ditzazkezue hemen, YouTube, SoundCloud eta Flickr bezalakoak. Eta gurekin harremanetan jartzeko e-mailak bialtzeko aukera duzue. Bestalde, amaitzeko argia laiuna izan daiteke gure weba. Proiektu honekin gauza asko ikasi ditugu. Adibidez, informazio hobeto bilatzen eta gure hausnarketei sakontasun handia ematen. Baita ere gure bloga editatu dugu eta edukiz hornitu dugu.